Kaixo, ongi etorri eskolako podcastera. Hau txiki, kuento prest. Gaur, gauza, divertigarri asko entzungo ditugu. Prest zaudete? Lehenik eta behin hauek dira asteko urtebete etxeak. Tiago, Araceli, Ibai, Deina, Arabia, Erar, Dafne, Irai, Cataleya, Adam, Safa, Osamudiamen. Astera goaz! Jarri musika ekipo! Betetzean neuzkan amets guztiak, beldurrak eta pozak, isildutako hitzak. Kaixo denoi, gu bigarren mailako ikasleak gara. Astero bezala, podcastera ekarri ditugu aste honetako egun esanguratsunak. Aste honetan musuaren eguna da, danak musukatzera. Bigarren egun esanguratsua artearen eguna. Bisitatu duzuen norbait museoren bat? Hirugarren eguna ahotsaren eguna. Gustatzen zaitu abestea? Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Eta azkeneko eguna bizikletaren egun. Gustatzen zaizue bizikleta ibiltzea? Hirugarren mailako ikasleak mikroan. Labetik atera berri dugun asmakizun bat ekarri dizuegu. Ia asmatzen duzuen zer den. Hortzen garajea dela, esan daiteke. Forma aldatzen du, borobila izan daiteke eta zulo itxura du. Barruan hortzak mingaina eta listua aurki daiteke. Jateko eta hitz egiteko balio du, eta egunero 3 aldiz gutxienez garbitu behar da. Zuetako bakoitzaren buruan zuburraren azpian aurkituko duzue. Zer da? Kuku! Laugarren mailaren txanda orain. Prest irakasle eta langileen txismeak jakiteko? Gaur gure pinpon saiora Pilar ikarri dugu. Badoa! Pon, Gure? eskola. Izen osoa? Pilar naiz, Zein da zure lana eskolan? logopeda. Eskolako lekurik gustokoena? Noski, nire gela, zergatik nire ikasle pasatzen dute primera eta ni berariekin gauza bera. Gaien gustatzen zaizun irakasgaia. Hizkuntza da, Eta gutzien gustatzen zaizuna? zientzia da. Zenbat urte daramatzazu eskolan? Ui, 14 urte daramatzat. Asteko egunik gustokona? Nola ez, ostirala. Liburua edo pelikula? Nik azpimarratuko nuke liburuak eta bai, esango nuke ere bai, txikitan nintzenean andereño batek oparitu zidan liburu bat. Asko gustatzen zitzaidana da. Bere izenburua zen Mujercitas. Hondartza edo mendia? Beti hondartza, Txakurra edo katua? txakurra. Eta abestia gustukoena? Bai, maite zaitut. Ametsatako bidaia? Bai, gustatuko litzaidake Japoniara joatea. Eta pentsatzen dut aurten bai nire ametsa beteko duela. Superbotere bat esango bazinu?
Gustatuko litzaidake hegalak egitea, zergatik? Leku batetik besterak hegal egiteko. Pilota pasa beste pertsona bati. Aukeratuko nuke Laurari, lehenengo hezkuntzako andereñoari. Eskerrik asko. Urrengo podcastean erantzun gehiago edukiko dituzue. Bosgarren mailatik astero bezala galderekin gatoz. Gogoratu zuen erantzunak nahi ditugula. Aurreko asteko galdera da. Zergatik ostadarrak koloreak ditu? Erantzuna hau da. Ostadarrek koloreak dituzte. Eguzkiaren argi zuria deskonposatu egiten baita euri tantak zeharkatzean. Eta prisma txiki gisa jokatzen duelako. Gure irabazle berria hau da. 4. mailako Aiur, zorionak. Aste honetako galdera hau da. Zergatik zandia hasi bat, jaten duzunean ez zaizu, trepan hasten animatu guztiak, parte hartzea. Ongi etorri Kueto Newsera 6. mailakoak aurreko asteko albisteriek esanguratsuena ekartzen dizuegu. Ondo informatuta egon nahi baduzue, ez ahaztu gure albistegiaren jarraipena ezinbestekoa dela. Ara zertan dabil mundua, ea zer kontatzen dugun gaurko munduak. Martxoak 17 greba orokorra egin zen. Gure eskola ume batzuk etorri ziren eta maiek elkartu ziren. Maisu eta andereño gutxi etorri ziren lanera. Bilbon goizean manifestaldi handi bat egin zen. Piketak bidenatak sartu ziren eta zerbait apurtu zuten. Horregaitik itxi behar ziren. Gure herrian Sestaon arratsaldean manifestaldi antolatu zen. Gutxieneko soldata 1.500 euro izatea eskatzen zen. Eskerrik asko zuen arretagatik eta hurrengora arte. Podcastekin amaitzeko top 10 joratuko dugu. Azkenengo zati honetan 6. mailakoen gustoko gauzak desberdinak aurkeztuko dizkizuegu. Gaurko top 10, pelikulak eta telesaioak. 10. postuan Peppa Pig farregarria eta meme asko daudelako. 9. postuan Henry Danger, batzutan aspergarria baina orokorrean divertigarria. 8. postuan La Casa de los Locos identifikatzen garelako. 7. postuan Los Thunderman, gure gustoko delako. 6. postuan Doraemon, abentura asko dituelako. 5. postuan Irabazi arte, maitasun asko dagoelako. 4. postuan Desagertuta, Amaia andereñoarekin ikusten genuen eta berata zoroitzen gara. 3. postuan Goazen, abesti oso onak dituelako. 2. postuan Los Green en la Gran Ciudad, txikitan ikusten dugulako. Eta lehenengo postuan Stranger Things, oso interesgarria delako eta misterio asko duelako. Eskerrik asko guztioi gurekin egotea. Espero du saio hau zuen gustukoa izana. Hau izan da guztia gaurkoz. Urrengo astelean gehiago eta beto. Tiritara, tiritun, urrengoan berriro entzun.